bideoi kolorea editatzen ikasiko dugu. Horretarako erabiliko dugu pestaina, kolore pestaina. Bango diogu, eta hainbat aukera daukagu hau aldatzeko. Zuek, segurazki, hau eukiko duzu orain. Orduan, dauzkagu borobiltxo hauek aldatzeko argiak, erdiak eta itxalak. Honekin, itxalak kolorez aldatu ditzakegu. Daukagu aukera, klik eta arrastratzen garantia igotzeko, gorria itxaletan igotzeko, berdea. Borobiltxo bakoitza gauza bat. Hemen itxalak, hemen erdiak, hemen argiak. Eta honekin guztia batera. Hemen azpian dauzkagu bebai, hainbat parametro kontrolatzeko saturazioa, kolorea indartzen du, itxalen indarra eta beste hainbat gauza. Beste aukera izango litzateke paneltxo hau irekitzea, eta honekin guztia aldi berean kontrolatu dezakegu, argi gehiago, argi gutxiago, edota joan kolore bakoitza ajustatzen, gorria adibidez. Gorri gehiago, gorri gutxiago, berdea, berdin markatu, berdea, eta horrela. Daukagun beste aukera bat, askotan erabiltzen dena, eta oso erraza dena erabiltzen dira lutak. Hemen dauzkagu hainbat lut ezberdin, erabili ditzakegunak bai DaVincin edo beste software batean. Adibidez, Film Lux, hemen ematen dio itxura hori. Rec 709 programa guztietan horlan izango da, edo adibidez hau. Ikusten duzuen nola aldatzen den kolorea. Eta preset hauek programa guztietan egongo dira.